Arratzaldeo launok, eta ongi etorri txorienera. Merezkurrena. Bona tarda. Bona tarda. Zemoz. Ongi, zu? Bai, txo. Otarrizka zuritza, Lanak aurreratzen. Lanak aurreratzen, ze lana daukago, txorienen, jaioneri eta niri arrain sopa gustatzen zaizkio. Hainbat eta hainbat arrain sopa bersioin ditugu, eta, bueno, honek izenez, buiabesa sopa. Baina oinarrian arrain sopa bada. Eta ustiralean esaten gendunez, horre Limaldera joginen eta Peruko kontukin eta bersioa honena seguru, bueno, esaten da, eneko sarra izango dela, baina moldaketak ere izan ditu. Zenbat eta zenbat bersiotan patatek arri zutenean handik, gehitzen hasiko ziren. Zegero, buiabesa sopa ibili nahi zenean ikusten nola egin, ikusten da, batzutan patata erabiltzen dutela, eta beste batzutan ez. Nik suposatzen dut, errezeta honekin, bueno, badago, entzuten dago zerbait ero antzinako dala, eta garai batean patata zuten izango, baina beste gero ekarri zutenean da tripa betetzeko eta beste hainbat errezetetan moduan patata gehituko zuten. Eta hau gingo du patata berzioa. Ze patatak ere maite ditu. Bai. Dana maite dugu, jatea maite dugu, zuekin egotea maite dugu, eta zukaldean eritzea maite dugu. Orduan, zeingo du, lehengo, otarrainskak eta gambak zuritzen nahi naiz. Hemen dauzkat, erabiliko dituen arraiak. Eta izango dira, sapua hemen daukago, itxasaingira eta itxaskabra. Hauen ezurrak hemen. Buru hauekin, porru batekin, kipulu batekin, eta 3 berakatz atal osorekin, ez ditugu karskatuko zezaz, zegero egosita behar ditut, ingo duna arraizalda bat. Oinarria sopa honena da, arraizalda on bat. Gaina, askarra aldera itea, lapiko askarrean ingo du. Eta gero ja hortik tiraka, ingo dituguna arrai hauek eta moztuta, ontzen jarriko ditugu. Eta hor da zu galdera, laranja, eta bai. Ontzen jarriko ditugu oliba olio txorrotado batekin, laranja salakin, azafraiakin eta berakatzatal txiki batekin. Horri utziko du bukaera arte, eta hemen izango da gero marmitakoa bezala. Bukaeran jainda honean sopa, arraia botako dugu, beste 5 minutu irakiten utziko du, eta listo, egin da dago. Ez du behar, kozinatatuta dagoenean arraia, listo gongo da. Eta lagungarri moduan, rowil saltza. Hau da, alako maonez antzeko bat, baina ogia txigortuko dugu, eta gainean horan jarriko dio igurtzit, eta hau, laguntzeko moduan da. Rowil? Rowil. Bueno, oixe, hor idatzi eta rowille. Hori ez da inglesa, hori frantzese. Rowil. Oixe. Bai, gure moldaketak, azken finean. Guk ere gure moldaketak sartzen ditugula. Bai. Orduan, errezeta, goxua, osagaiak ere, nahi dut esan sopa iteko bakarri behar dugu. Hemengoa da, gaigarri moduan, lagungarri moduan, ondo etorriko zaiola, eta guri zer kontatu eta zer erakutzi zuei emango diguna. Baina bestela sopa iteko, ez da holan, ez? Arraia guk hauek erabili ditugu, baina arrai zuriak erabiltzen dira normalean, eta eskura daukasuena, sapua bakarri baldin badaukasuena, sapuak emakarrik gain. Ez da lazetan hemen erotu behar. Edo izozgaiun legatz buru baldin badue, Bai, hori da. Zuek ikusi. Orduan esan dakoa, lehenengo, arraizalda bat. Arraizalda potentea, zaporetzua nahi dugu. Eta hau da, arrosari bezala, arrosakin bezala. Garantzia honek duke. Oiniten duguna, oinarri honek. Gero-gerokoak. Bale, ados, bida. Gisa honetako arraizopan jatorri edo, zigorrek zando aintzinakoa dela, baina pixkan nun kokatu edo planteatzen hasiko bagina, esango genuke, bai, gure ingurukoa eta kostaldekoa, baina, aztarna batzun arabera edo, ez omen da guztiz horrela, Japonian eta Malasia inguruan edo, aspalditik iten omen zen. Orduan, hori seguro, baina, auskalo, ezin jakin da zehazki nungoa den, baina, Japoniarrek, beraiek, gaur-gaurkoz edo gaur egun behintzat, munduko arraintzoparik onena Hondarribiakoa dela esaten due. Bai, alaxen irudikatu due eta argitaratu due All Nippon Always aldizkarin. Eta hori dut, Hondarribikoa, ez Euskal Herrikoa? Mapan jarrita dago. Japoniarren ustez edo aburuz, zergatik? Marketing.
Ez. Bueno, eta nungoa, Hondarribian bai, baina nungoa, Hermandad de Pescadores jatetxekoa. Bueno, dirudinez, Japoniako kazetari talde baten mundu mailako bidaia bat intzun, eta bidaia hortako helmugatako bat izan zen Hondarribikoa, eta Hondarribin zeudela, Hermandad de Pescadores jatetxen izan zien, eta han besteak beste dastatu zituen bertako arrain zopa, arrain freskoa, bixigue eta bar. Eta antza lehiuraturik gelditu zien, eta, holatxe izendatu zen munduko arrain zoparik onena, Hermandad de Pescadoresekoa da, bai bota. Junan ziren horiek beste jatetxean, Euskal Herriko beste jatetxean batetara arrain zopa probatzera. Hori ez dakigu, Bueno, hau azken zinen zu gaztaleiaketan zaudenen bezala, hainbeste gaztak hartzizkizu, aitatik hautatzezu. Bidaia honetan munduko hainbat tokitan geldituko zien, eta hainbeste zopa edo arrain zopa dastatuko zituen, eta esan zuen, honekin galditzen ga. Zertak eman buelta gehiago. Baina kasu hontan Hondarribi Euskal Herri. Hori bai. Detaila, Jaione. Berakatzatalak esan dut lehen osorik ibiliko ditugula. Hauek, ingo dira hemen, egozi ingo dira gero ura ekin da. Hauek, gero berreskuratu ingo ditugu, rowil saltzari botatzeko. Egozitaia, gure arraizaldari zapore emango diote, indarra jetxiko zaie, eta honi saltzari ikutu bat emango diote, baina ez da izango ostiraleko aliolea. Hau da, arrantzatzen barko diela. Kilikoa, hori bai. Baina, erreza, normalian berakatzak gero, iragazin behar dugu salda guztia. Eta, horri biliko gara aurkitzen, iskutaketan jolazten. Buiabesak berezido. Azken finean, zenbat ahozapai eta zenbat ahozapai konkistatu ditun, historian zehar. Bota. Dirudinez, Frantziako iraultza aurretik, erretetxean, Parisko erretetxean, arrakasta itzela omentzen. Hori bertako sukaldarik Marseillakoak ziren. Orduan, agian ez, lotura horretatik edo esaten da, Buiabesa berez, Marseilla inguruko eta Proventzakoa dela. Egoaldekoa, Frantziako egoalde. Buiabesa. Baina, bitu, Proventza aipatuta, Proventzan gastronomiari dagokionez, Buiabesa da bertako ikurra, baina ez hori bakarrik, Proventza ingurua honako perfume edo lurrinen iragarkikiteko toki aproposa da. Zergati lehenengo eta Mediterraneoari begira, kosta hor, brisa hori, ze ona. Gehio zer, horko lavanda soroz zelai haundioi, bai. Politia, dana kolore, morero, urdin kolori hori, zelaiak eta zelaia dana beteta, eta lurrina. Sartzuan erdien, eta holan, eskuki. Karo, hori, anuntzien, karo, irakarkita nolan ikusten da, karo, ni onartzen ikuan. Holan, ezi burua ikusten zitzaiga justo. Jarriko izu, estenan, Ode Iturrieta. Berakatzagatu. Bueno, hoxe. Eta gehiago zer da hon Proventzan Marseilla iria. Eta Marseilla iria kasu hontan Frantziako iririk zaharrena da. Zehazki, Greziarrek eraikia da Kristo aurreko 600. urten, Erromatarrek konkistatua Kristo aurreko 49. urten, beraz, historia potentea dauke Bizkar gainen, eta eraiki bazen eraiki esaliteke Frantziako merkatal porturik garrantzitsuena dela. Bertan kokatzen dela, eta, Marseille, ze politia. Ez nahiz izan, baina, hortxe ni inguru hortan eskalatzen ibilitan hau, egia esan Marseillara eskinen, irira eskinen urbildu, jende pila eta gaina hori bai. Udaldean eskun. Bero handia iten du udaldean. Udalden kasu honetan Marseilla edo Proventzalde hortan daude lavanda zelaiak puripurin, eta hortarako antza bidaiak gidatu kasu honetan. Aholkatzen dena da, norbera bere aburuz edo bere kaburuz ez baina, bidaia antolatutako hauekin gerturatzea eta gozatzea, bai ikuspegiaz, bai bertako lurrinaz, eta bar orduan. Udan baiet. Txapela, ero guardazula, eraman, bero iten duta. Baina, Jaione, hemen bota ditut zaporen burua eta ezurdura, gure itxasain giren ezurrak eta bebai, eta itxaskabarren burua eta ezurrak. Gero, baita, gamba eta otarren ziren azal guztik, eta oin, hau, estaliko dugu urarekin. Hor sustantzia dau, Hor baratxurik arrantzatzeko pazientzie. Zer da, gut denpora daukago, Jaione. Gut denbora daukago. Gu inkubatarra moduan gara. Esaldi hori benetan niri hiltzatu eta geratu zitzaidan. Kubatar batek esan dakoa.
zuekan erlojurik hoberena dauzkazue, baina guk denbora daukau. Zenbat arrazoi. Amen. Amen. Zona da hori, Bai. Bueno, beteko dut, eta honi esan dakoa, bueno, lapiko askarrean egingo dugunez, 10-15 minutuko irekinaldi bat emango digu tutua igotzen den momentutik, eta ero ostutzen utziko dugu, eta hau izango da, gure soparen oinarria, elixirra. Elixirra txikin. Hori da ambrosia. Bueno, arrizalta, espresa. Bueno, hau bitxi, eta egin jungo naiz, ontzen jartzen arraiak. Gero, honi gehituko izkigun arraiak. Horretarako erabiliko duguna da, laranja baten azala, garbitutakoa noski, azafrai hautza, koiaraka da, holako sobretan ekartzen dira, holako sobre pare batero, eta berakatzatal bat txiki egin da. Oliba txorrota dagoen bat, eta hor moztuko ditut horan pusketatan, ahoan sartzeko moduko pusketatan arraia eta gure otarrinskak eta gambak, eta hor utziko ditugu, oskailuan sopa egin dagoen arte. Hor hartzen duen denbora. Egun batetik beste da nik enituzko utziko, igual gehiegi. Eta arraia bere zaporia eta aukitea beko meni da. Janingo lioke ez, karpatxo. Bai, gehiegi. Batzutan ontzea ondo etortzen da, eta behar dute gauzatzu, baina ondo ez. Ez kozinatu bertan. Ez kozinatu eta dena, eta kendu zapore guztia. Eta testura. Hori da. Bueno, beida, Proventzako beste olako puntu eragingarri edo interesgarri batzuk bi aipatzekotan hemen lehenengo eta behin aipatuko du Kamargako parke naturala. Esan behar, Europa mailan zabalerarik handienetakoa den lurralde bat dela, zelaitxoa eta basatia. Eta bertan, fauna zabala, aniztasun ugarikoa daola, baino bertako xarma edo gehien esan dezakegu simbolo nagusiena bertakoa flamenko arroxa dela, flamingo arroxa. Errege o... Bai, esan bertako azkenen gehien txunditzen duna edo ez. Bai, ni argazki batzuk ikusten haitu naiz, saltxeatzen, eta hor argazki batzutan ere badaude irudi batzuk, zaldi zuri korrika, jajea hola dauk. Montajea da, baina nezken du ilusia, kontxe, zu bideiatu ez zulata. Hemen hartu eta lagara jute zata, hiru lau jubilatu pasiatzen, beste bat txakurrak inda pasioan, lau ero bost korrika, beste kojo bat, medikoak esan niolako txorkatila rekuperatzeko ona dala ondartzan ibiltzea, eta listo, baina saldik eta hemen, eta flamenkok eta... A ber, zigornei ezkendu ilusioa. Zu Marseillan edo Proventzan izan zala, lau arkaitzetan eskalatzen da, nahi oain ilusio ezkendu. Erra gan, Bai, baina bueno. Andardon eta ze ona, tokiek eskalatzeko. Proventza. Proventzako beste olako esandakoa, puntu interesgarri bat, bertako ardoa. Kasu hontan ardo gorri da bertan ekoizten den gehiena, eta esan liteke ardogintzarako eskualde privilegiatu bat dela bertako klimatologiarengatik. Horrek ahalbidetzen du ardo onakitea. Hori bai, esan bezala, ardo uztaren edo ardo ekoizpenaren 180 gorria da. 112 beltza eta 105 zuria. Orduz esan dezakegu Proventzako ardo gorria. Munduko honena ez dakit, baina Naparran ondoren igual. Ala eta guztize, jarri olako tesituran, olako egoeran. Zuk imaginatu 80ko hamarkadan, Proventzako herri txikitan, plazan, holtza gainen, berbena. Eta bertan, bolan taldea. Kua? Bolan, egan. Eta bapaten, hau. Klasikoan, dio. Ardogorri naparra beharren ardogorri Proventzarra. Bai. Gauzu zer den, ia 40 urtez gaizki abestuetela ohartu naizela. Nik uste nuzela kuekuekoa ardogorri naparra. Eta atzotik dakit dela red wine. Eta berzioa zela bazenekin? Bai. Baina beti kuekuekoa, eta zueke bai, ezin. Hombre, zeinek ez du esan kuekuekoa, mesede, bai, eta ero ate batzu, salditxurin ondoan eta horra esan da, lore hoien arten, ate batzukan kuekuekoa eitzen. Ez, azkenen zer dago, azkenen,
esan liteke dakarkigun ingeles maila horrek uzten gaitula agerin, ez? Pixkat. Baina hori zenbat abestirekin, Jaione, hori zeinitzea berda, ingleseko ez dakizer, esan zure berzioa, hori da. Bueno, hori irratian egun baten intzuten. Honek, oinatikuak, hor latzenena, ez? Baseo mal, ze, ingo xu, etxat, eta hor irratian galdetu zuten, eta 8 pertsonak eta bakoitza bere berzioa bestu zuen. Horrati, ba. Bueno, hori euskaraz, pentsa, baina ingeleraz esan dakoa gaur egungo umek txikitatik arnasten du ingelera eta gutxi gora bera edo egin handi eta luze baten, ahoskera, ulermena eta beraiekin dauki eta ongi abesten du, baina guk zenbat abesti ditun hola modlatuta edo eta gure adaptazioakin da eta hiltzatuta da, bueno, esan dakoa, hemen zerrenda txiki bat. Estofado en salsa, piripi. Vale, hori klasikoa da. Vale. Hau nik uste etxe askotan behintzat hola gelditu dela, ez? Honako Village Peopleen IMCA horren kanta, bueno, abesti hasi eta setxun. Txopet, edo Jumped, ez bat, eta ez da txoped, eta ez da jumped. Ez da salto, Berez da young men, hau da gizon gaztea edo, gazte. Young men. Nik holan abeste nuen, bai. Da, ez da txope. Ez, nik young men abeste nuen. Bai. Hori baneki, hori baneki. Bai. Ni bai neukan oikura hartu, eta orda interneta eta zeba, baina hartu eta kaseta eta aeroletrak eta hartzen ziren. Baina letra ez bazenun irakurri izan, Jumper, salto, ez? Bueno, beste bat, 80ko hit handi bat, hau da Rhythm of the Night, baina, bueno, asko, fijo, la kantatu duzuela. This is the reboot of the night, Nike, zapatilla markak. Ez. Hoi serio, ero norbaitek bota daizkizu olako? Ez, ok serioak dira. Hola nentzen? Ok serioak dira. Hemen ikerketa lan batean datzetik. Galdeketa luze bat eta zabal bat indet, Euskal Herri mailan olako inkesta bat, telefonoz, etxe deituet. Eta hau beridikoa da. Osun. Venga, beste bat. Hori nekoan entzun da. Hau, bueno, denak esango duzu eta esango, Gris pelikulako. Olako, you are the one that I want. Hemengoa. Akatxu? Ikusten? Akatxu de Montreplayen. Ez. I got childs, they are multiplying. Ustra! Bai, Hanik hori akatxu. Ez da agatxu. I got childs. Bona leche. Bueno, beste bat, Spice Girlsen aure tipiko, eta norbaitek hemen Euskaldun batek hau esaten baldin badu lehenengoan zuzen eta egoki favorez etorri deila txorienera, hementxe monumentu bat ingo diogu. Eta nik uste haure denak holaxe kantatu izan deula, eso, aguatxuguan abaini bini gua. Edo ez. Hortze esatez, horre zentzuzko zerbait esaten zan? Bai. Aguatxe bini Bai, berez euskaratuta esan nahi do, aizu, zer nahi dudan esango dizut, benetan hori nahi dudana. Ingeleraz, ez da guau, Monseneko lasa. Aguanagoa. Zigizak. Bueno, venga, serio. Jargatxezen, serio, lurreratu gatxezen. Bueno, errezeta, askar. Hemen, aztu ditu, laranja sala, berakatza txiki ina, azafra jautza eta oliba olio txorrota bat. Gehiago botako diot, gero gatza botako dut, eta hemen nahi zoin, sapoa, itxaskabra, itxasengira moztuta daukat, eta otarrizkak eta gambak mozten. Hauek hor sartuko ditut, eta ero bertan ontzen jarriko ditu. Eta ero jongoa, guren betiko marmitakoan oinarri egiten, kipula, kasonta piperrik eta ez du erabiliko, kipula txiki jarriko du, erregosten, da ero patata zuritu, hauek kraskatu, marmitakoan egiten dugu moduan, eta bertan, bi buelta maun, ardo txuri pixka bat, eta ero ja, honekin mustiko du, baina hortarako, egin da behar du. Ados. Aguatxigo. Bueno, Marseilla iria aipatu dulen, eta honekin lotuta zer ekarriko duen, Marseilla xaboia, ez? Gogoan izango duzu, egie da gaur egun geroz eta gutxigo erabiltzen den xaboia dela, honako trozoko esaten den, etxe guzitan esaten den, trozoko xaboia, ez? Hau da, Marseillako xaboin usaina duten beste garbikari batzu daude, bai arroparako, bai lurrera garbitzeko, edo bueno, honako ontzi garbikari batzuk ere bai daude, ez? Hor jartzen dula Marseillako xaboia. Bueno, esan bezala, hauek dien ikuste azkenen moldaketa batzu besterik ez zenen eta originala betiko trozo hori da, ez? Orduan, hemen aipatzeko,
nundi datorren. 1370 urten ja lehen aipamena intzen, bai ez hori bakarrik, egi esan bertan Marseilla ingurun edo ekonomikoki edo sostengu handi izan zen, eta horren lekuko da 1688 urten bere izendapena erregulatzeko olako jarri zen araudi bat, ez? Eta gaur egun araudi hori bera oandiken indarren da. Pentsa zenbat eta zenbat mende pasadien eta zein esanguratxu den bertako xaboia beraientzat. Gehiago aipatzeko honekin, egi esan, 20. menden beste garbi-garri sintetikoa bazin sartu, honen gainbehera itzela izan zen, eta egia da 80ko hamarkadan imitazio ugari sortu ziela, baina, gu gurera etorriko gea, Euskal Herrira. Eta hemen Euskal Herrin izan dien xaboi haundinak die tximbo, lagarto eta bilore. Bai, Euskaldunek die, Euskadikoak, eta azken finen esan liteke Euskadi, mendetan zehar izan dela garbi-garrien tenplu bat. Orduan. Zeinek ez ditu ezagutzen, oiek. Trozokoa. Bilore, gero esan duzunean torri zail, baina ni lehen egon zarenean, hemen Marseilla gora dago eta ni aurrenak hori, lagarto eta tximbo. Hor, non dago, Hernanin badau, kartel bat hainek. Olako, harrean bai, olako denda bat, betiko denda batena, eta uste lagarto zala. Horren atzen, oain argituko dizuet zer daun. Hemen aipatzeko eta azpimarratzeko. Lagarto eta bilore gipuzkoarrak izan die, eta tximbo bizkaitarra, hau zure aldea dijoa. Esan behar tximbo 1863 urten sortu zela, beraz zaharrenetakoa da, hori hasteko. Eta Jose eta Bartolome Tapia Ugarte anaien eskutik bideratu zela edo sortu zela. Izan zuen, negozioak izan zuen gorakada medio, punta-puntako ekonomia gune bat sortu zen hemen Euskal Herrin beraieri esker. Eta beraien olako esan dezakegu indargune nagusiena zertzen etxerako moduko zatitan, hau da, trokelatutako zatitan ekoiztea. Etzen industrialki edo erabilera hortarako, baizik eta etxerako intzuen hortan, izan zuen arrakasta haundie. Lagarto xaboia zigorrek esan duen bezala, hemen gehiago lasarte, Donosti lasarte horrez, zezken beraien fabrikak esan dezakegu, baino famatu izan zen eta olako garaiko ikurra handi bilakatu zen gehien bat publizidadeari esker. Beraien indargune izan zen publizidadea. Marketingan ondo lan izuten. Lana intzun hori diseinatzaile izan zen Pedro Antequera artista. Eta hori, esandakoa gaur egun oraindik ere ikusi daiteke nolako kartelak intzituen, eta denak gogoratuko dituzue. Eta gehiago kontatzeko honen ingurun, pasaden mendeko 70. hamarkadan Zaragozan fabrika berri bat iriki zuen, hemengoak itxi zien, eta han jada olako garbi-garri elektrikontzako xaboia ekoizten hasi zien hautsean, eta orduan trozoko hori ja. Baina bainek aurkitzen da. Eta olako aurkitzen zu, badaude denda batzuko lan izaten dituztela apura danetik horrek, lehenko dana egunera erosana toa generokoak olakoak, oraindik asiatikoak ez, olako badaude batzuk, eta azkenengoan nik jakan egon ginenean, eta bazeukaten toki batean garbigarriak, eta lehenko zegoen gure gaurko plateak eta garbitzekoa, baina likidoan lagarto, eta ero aldamenean pastilla. Eta oraindik esan... Ultramarinos. Hori da, ultramarinos, bai, hau edan eti zeukaten. Beira, lagarto enpresan pixkat hor sakonduz, esan dezakegu bere momentu gorenetan etxe bizitzak eta ekonomatoak eraikiz ditula langileentzat. Orduan, ikusten duzuen bezala. Ni diskutitzen nahi naiz, utzi, zuzurela, guri utzi paken. Esan dako, azken finen enpresa hauek ze suposatu zuen gure historian eta gure ekonomian eta baita industrian. Esan bezala, hori garai hartan etxe bizitzak eta ekonomatoak eraiki zituen eta Bilorek ere antzeko zeo zerrintzun. Kasu honetan Bilorek lehenengo enpresa sortuzuna Ordizian izan zen, eta antzeko, 1887 urten dian, oraino goazen. Gaur egun zaldirian ikusi dezakegu, edo zaldiritik pasaz gero, hortxe dau, fabrika zaharra, Bilorena, eta esan dako, aia 2016 urte arte edo bizira ondo enpresak ez Euskal Herrin, Euskal Herritik kanpo, baina esan dakoa. Ez da Marseilleran gehiago ondarrik.
Hasi gara hemen ardo gorrikin, jaboia eta hori. Bolan, ona, Muna. Bueno, bai, ez kipula txiki, erregosten jarriko dut orolio pixkatekin, gero patata zuritu, kraskatu, eta nimen lan. Arazo txiki tekniko batzu dauzkagu gure lapikoarekin, protesta egiten du batzutan, berua daukala. Normalean tutua igotzen da momentutik jetxi marra, erdira naukan. Baina ala ere, goraino kargatu dut, hori garrantzitsua da beste gauza bat. Hauek, lapiko askarrak izate dute, normalean, gehiengo bat, eta hori errespetatu behar da, Horraino bete behar da, Denatan hori. Bai, denak, baina horretik, kontu zibiltzeko, ze gero, eta batez ere, noizian behin tutua garbitzea garrantzitsua da. Ze hori ostruitzen bada, eta hortik, zuek lapiko askarra, denbora badara mazue zutan, zu bizian, eta espada irakitean azten, hau, kontu. Atara, utzi ostutzen, behin ostu danean kendu tapa, eta garbitua espada. Ze gertatu alda hori, zikina egotea ostruituta, ze gehiei bete duzue bezperan, eta erortik goitik atea da danetik, eta bueno, egi esan, nik ez da entzuten, solako lehartzea oso zaila da. Ja, baina... Bueno, hor hartzen duen presioa... Gertaliteke, hori da. Gertaliteke ere, beste tendentzi bat edo bada gaur egun, honako tutorial hauek kontsultatuz etxen xaboia ikia. Eta bada jende afizionatzen dena. Eta halako bat izan zen Marta Bustos Kataluniarra. Eta zer gertatu zitzaio? Alertu zitzaiola. Bai, muturren aurren. Bai, kasu hontan, hori, afizionatu zen, etxan xaboia itea, eta, hasi gorputzerako xaboietatik, eta gero, jarraian, ontzia garbitzekoa, edo arropa garbitzekoakin hasi, eta, tarte hartan edo estatu batutan bizi zen, eta sosa kaustikoa, manipulatzen naizen momentu hortan, lertu zitzaion. Hau hain dela 2 urte edo gertatu zen. Arredura garrantzitsu, latzak, besteak beste, ikusmena galduzun, usaimena, eta dastamena. Hemen, garbina larreak egin izan ditugu, jaboiak, txorien, eta, kontuz, hori da. Martaren kasuak aipatzeko edo gora aipatzeko, berak olako kanpaina bat edo bideratuzun, berak eta ingurukoak salvemos mis ojos, eta bakuntzei aurriteko beharrezkoa izan zuen, antzeola behintzat. Honi esker, egi esan, honi esker, 2 hilabetetara dastamena eta usaimena berreskuratu ahal izan zituen, eta pasaden urten ikusmena. Beraien testigantza, Bai, bere testigantza propioa entzun nahi baldin baduzue, Frida ES plataforman, entzugai eta ikusgai daukezue, eta animatzen zaituztet, entzutea. Ze garrantzitsue da, azken finen. Bai, eta holako kontukin broma gutxi. Erabiltzen dien osagaiak erabilita, hori garbine bezatzen zigun, holako jaboiak egiteko erabiltzen danakin, Beira, osteleritzan beti harritu izan nauena da sosaren erabilera, azken finean, bai estraktoreko koipe hori garbitzeko, ongi garbitzeko, eta horraino, onargarri izan liteke baino, kultura hori, babesteko kultura hori, behar da. Sudursulok eta horrek. Bai, eta nik uste horrek birikek erreditzakela, eta denboran poderion benetan erretzen ditula, eta guaina markada batzu eta ohikoagoa zen gaur egungo garbikarik egie esan, beste olako azterketa batzu pasa ditue, aukera gehiago dau, baina guaina markada batzuk sosa erabiltzen zen. Sosa. Hori ezautu dugu. Eta, ezautu du, horregatik, eta horrek birikek erraiten ditu. Lixibak, Lixibak... Eta, nigoratzen ez du, hasiera, guk erabiltzen genituen, garbitzaile batzuk azido hasiela, azido, eta gu, posi, segundo garbitzen duen hone, garbitzen zuen, garbitu baina gero, gote mazien denbora bat, garbitzen horrekin labia eta ez da izo, kanpore arnaz hartzea eta behar, herri mareatuta, fenomeno garbitzen, bota, beruakin lurrunak eta danak arnazten genitun. Eta egia esan, azken 2 urtetako pandemia honek, badiduri ere, hau bizitzen nahi gala, eta historia edo atzeko urtek ere aztu iten zaizkigula, baina nik horra 12 bat urten itunen edo, hepatiti olako
bai, ugari eontzien, hepatiti asko eontzen, eta garai hartan eskolatan eta batipat barkatu komuna publikoetan eta protokolo batzuk hartu ziren, eta zen komunak erabat eta maiz garbitzea. Hortarako, eskoletan adibidez, garbitzaile refortzu gehiago hartu zuen, eta bat komunen sartzen zenen, setxun garbitu itezen. Horre ontzien gogoratzet ontziela arazo batzuk azken finen erabiltzezien garbikarikin, ez? Tarten lixiba asko eta beste produktu batzuk, eta hoxe. Historia bueltan hortxe ibiltzen dela. Zuk ez dago gogoan hori? Ez. Ni bai, nigo hiltzatuta dauket. Nola komunen errekreoan edo atxeden ordun joaten ginen komunera eta txandaka itxuin behar ginen garbitzaile garbitu arte eta gero sartu eta bai. Zea dinekin ero galtzen za? 12 bat izango nituen. Ni orduan, ja, kanpoan. Hor inguru hortan. Baina, ordun ere hartu zen, ez? Olako beste... Bai, beste gabe. Bai, nik hor... Ikastolakoa gogoratzen naizena da, hortza garbitzeana, eta orduan ez, baina honedet esan... Fluorra! Hauan sartu behar zala, eta justo baldea zegoen arra, eta bakoza bere txupitoa, eta pa. Gaina izaten kronometroak indizaten zen, hainbeste denbo, lirrikola behidatze, bai, izaten zen kronometroakin irakaslea, emate ziguten edalontzie, eta dena genunen klasekoak irakasle esate zizun. Ja! Txupito! Hartu, eta... Hori etorri zai gai join eskola eta hori... Eziketa kolektiboa deitzen zai horri. Baina, bai, aspaldiko gauzek. Aspaldiko gauzak, bai. Gu aspaldiko gara, akatxu moduan. Akatxu de Montrepower. Beti hori, berzio hori enoken entzun da, de Montrepower. Ona, de Montrepower. Bueno, a ber, oin egiten eri garena, zuentzako esan dakoa. Marmitako bat iten dugunean moduan. Marmitakoan sekretua bakizu ezintan gainera, Kipula, eta bermiotarrak, eta lekitxarrak, eta ondarrotarrak, eta kostaldeko jendeak eta esango dizue. Kipula aldala ordu terdi erregosten, suabe, ja, konpota ilun bat egiten zaigunean. Orduan, hori da, sekretu. Marmitako estan, ez? Horren beste denbora ez ingo. Baina bai utziko duela pixkat erregosten. Eta batez ere utziko duna da, gure arraiz alda egiten. Egin da bagonean, iragazi berakatzatalak. Berreskuratuko ditugu. Eta jarraituko du errezetakin. Zer badaukagu zerrein eta zer hitzein. Lagunok hemen gara bueltan dagoeneko gure kipula ondo erregosi zaigu. Salda iragazi dugu. Berakatzatalak adanola aurkitu ditugu. Hemen daude egosita eta honekin oin birrindu ingo ditugu eta saltza, baina hori ikusiko duzuen nola itentan. Eta patatak askatuta, ardoa prest, ogi ere moztuta gero txigortzeko. Ezer, hau, bertara sartu, bi buelta eman, hemen inungo sekreturik ez dizuete erakusten, hau itxeko garaian. Beti konbeni da, pixkat erregosti hemen patatak, eta erabiliko marmitako batean ero, hemen ingo benukena da, piper txorizero pixkat, tomate pixkat, patatak txorizoarekin itxeko garaian, nik txorizoa botate dut bertara lehengo, eitu dana, kipulakin erregozi, eta gero, iragaz iten dio koipea, pixkat kendu iten dio, ze hor, batzuk txorizo batzu bada koipe bio botatzen dutena. Eta gero patata botatzen ditut hor, eta gorritu iten ditu pixkat. Eta ja, salda. Asko geza, nik patata txorizoekin oso koipetsu bat atzen zaizki. Bueno, trukoetako bat hori da. Eta hemen oinkuntutan izan, patatak estali arte, ez du ingo, pixkat gehiago. Segero arrai, han, oskaioan daukagun, arrai guztia hemen sartu behar dugu. Eta bueno, gero, buiabesan sopa berzioa hainbat daude, batzutan atatze dute arraia aparte, eta gero salda bakarrik, patata beharrean iten dute, salda hau, gatz puntuan da jarri, eta hau platerian zerbitzatzen dizute, ogia bebai txigortua gainien jartzen diote, eta gero arraia aparte, beste batzuk dena batera jarriko dugu, eta listo. Orduan, hau hemen, eta robil sopa saltza iteko oso arraza da. Dana, ontzi baten jarriko du, olioak izan ezik, hemen ekilore olioa daukar 80 gramo, eta berdina olioa botako diot. Birrindu, eta listo, ez dauka beste sekreturi. Eta arraiei da laguntzeko saltza hori oso ondo da. Sopa honi baita. Ongi. Bai.
musika gehiago jarri behar oso jaiona. Ez. Bukaeran igual. Piskat, hau dena girotzeko. Beira, xaboia zaitu gea, garbi-garri zaitu gea, eta bueno, izu zer, arropa garbitzea misio bat izan daiteke, ez? Misio lako ezinezko misio bat. Bueno, segun, bai, esan, batzutan hor badaude sekretuak eta hori, baina... Bueno, bai, baina... El frotar se va a acabar hori no existe. Ni hori, benetan, garbi-garrian iragarkiak egiten dituztenak imaginazio pixka bota. Osa, ikustean norbaitula dana lokastuta eta ero sartu uretan holan eta atera garbia, hori ez da gertatzen. Eskusin behar duzuen, neitan nahi ez, era inin bat zaio. Hortarako, bueno, basandako atximbo, lagarto, denak egoki die, baina, bueno, egi esan, zeskatzen zaio arropa garbitze perfektu bati orbani gabe ateratzea arropa, usaintxarri gabe eta zimurri gabe, besteak beste, ez? Hoidia burua ustea undinak. Orduan, honako esaten dena ikustegietako, hau da, labanderi, holako labanderi profesionalak edo enpresak, ez? Beraien trukoak ditue. Eta guk ere izan ditzakegu etxen truko batzuk arropa garbitzeko. Adibidez, etxeko olako truko bat, arropa zurin orbana nola kendu. Baten batek pasatakoa da hau, eta da aspirina bat hartu, xeetu, urarekin hasi, eta... Aspirinakin? Aspirina. Bueno, ez dakit, aspirinak hemen Beatriz izan zen gurekin, eta esan zuen, ez, pixkat aztuen edo azturaren kutxan sartuta daola, edo geldituta daola, baina, bueno, berreskuratu nahi baldin baduzu, aukeratako bat hori izan daiteke, nahiko, ez dakit, merkea esan, edo ez dakit nola aterako litzeken prezioz egi esan. Badaude, aspirinak oraindik existitzen dira. Osea, claro, inun ez duzu ikusten, nik ez dakit saltzen diren oraindik aspirinak. Nik hori ez dakit. Bai, saltzei, eta gero ez dakit egi esan hau zehaztekon eferbestentea den edo bestelakoa, bitatik zeinekin izango litzeken, baina, bueno, baten batek ibiltzen duen trukoa da. Baina igurtzi, inbar da. Beste bat, venga, aspirina, ez du, sekula hori entzun gabe nukan. Bueno, geroz eta etxe gehiotan daude olako arropa garbi gaiu kombinatutakoak esan ditxekena, ez? Alde batetik arropa garbitza izuna, eta beste alde batetik aparatu berak lehortzen dizuna. Hori geroz eta etxe gehiotan dao. Ni beti entzun izan dut... Lehorgailu horiek onak dira. Nik entzun dut erropa handako oso ona ez tala. Egunero ibiliz, gero, bada egunero arropa ibiltzen duna, baina, lehortzeko erabiltzen duna, baina ez dakit zigor. Bueno, segundo bat itxan, ez dakit gori, baina galdera, esan du, gorringo bat, 3 berakatzatalak, ziapea, koiarakada bat, ziapea mostaza, piperrautza, espelera dago piperrautza, koiarakada txiki bat, eta ero azafraia, beste pixkat hemen. Mendik, holanda, azafraia balio dunakin, dana hartu behar dondo. Hau, hartu, oin birrindu ingo dugu, eta ero ekilore oliba, oin botako diat, eta gero olibarekin, jungo gara puntu hartzen gune duen. Eta hori? Ardotxo iria eta astu inzai botatzea. Ez zion kontura eta horrezaldean. Egin irrifarre, ez da bat. Astu inzait, gero ingo duena, rolakotan, ni bezalako sukaldera kalamiradeak basarete, eta ez dutzen mazaizu osai bat botatzea, ardo zuri hori, berez ingo genuke patatari bota, utzi murrizten, eta listo. Ingo duguna da, hemen irakin aldi bat botako diogu, emango diogu beste eltze baten, gero horra gehituko dugu, liernik akatuko nahu, beste katxarroa zikendu dudalako, baina, bueno, posik egongo da, izena ondo esan dudalako. Orduan, punto pelota. Amen. Hori. Vale. Beste sekretari, beste trukori badu? Ez, hori lehorgailukin nahi ginen. Ez dakit. Banik ez dut horre txarra dira. Bai gogoratzet, ostalaritzan eda lan egiten nun garaien asko erabiltzen zela, zen momentu batetik bestera mantalak eta musuzapik eta behartzen itun, ez? Askar. Eta hor gogoratzet, hortaz arduratzen zen pertsonak esatezula beti, trukoa da, ez zimurtzeko da, ongi sartzea, baina, bueno, zaila izaten da. Orduan, zuek, etxen, olakoik erabiltzen baldin baduzue, alkandora edo niki bat edo kamisitan bat oso zimurtuta atera bazaizue, gelditu bazaizue, trukoa omen da, alkandora edo kamiseta hori sartu bakarrik, 2 izotz puska sartu, eman martxa eta kondensazio horrekin eta sortzen den horko olako lurrinak, bai, eta horrekin, hola, impoluto. Plantxau? Plantxau, ja gehiagi eskatzea izango lezuke. Egin zazue proba, mesedez, eta idatzi gero, txuriena bilduaite.eus.
Kaz pixkat. Uste hori bai, hoxe, ez, izotza hor. Bai, azken finen, hor izango da olako kontraste bat, eta horrek eragiten duen zeakin. Azken finen, beste, zuek ez duzu inoiz haitu, ez? Soineko bat, armairun, azkenen pixkat zimurtzen dela edo, eta mila aldiz esan izan da, dutxarazoa zenen zintzilikatu dutxan ondoan, eta lurrin horrek, eta bapore hoik azkenen, lurrinez barkatu, lurrun hoik, berreskuratu arazten diote, bai. Hemos nacido para ver 11. Aia, bagoaz, 83 eta 86 ikusten, bai. Oso gola entzona bera. Beste gauzatik hasi duena. Hala ere, bueno, kirol erroparako lehorgailu horiek ez diona. Beste, algodoiak eta ez dakit nola onartzen duten, baina kirol erroparako ez dira bat ere gomendagarri. Kirol arropak usai asko hartzen dulako kondaira hori egie da, edo gaur kondaira egungo da? kirol arropak batzuk bai, oza, hor, bello. Hau, emekieto, egon nahi galdi. Kirol arropan diru pixkat gastatzea, ondo etortzea. Zen merkia badaude kamiseta batzuk eta esaten, dios! Oza, nik hemen aipatu, juten zara bere atzian lasterketa baten, olako, eta, bueno, badau jende bat izardi fuertea daukala. Eta esaten ez dago aguantatzea. Eta nik badauzka kamiseta matolan lasterketan baten oparitze dizuetena, horiek teorian teknikoak direnak, baina horiek hartzen duten usaia ez dago aguantatzea. Eta gero, bueno, erropa ona normalean, nik ona daukat eta horrek usaiik ez du hartzen. Bale, baina horrezan erabaz bada, oparitutakoari ez? Oparitutako eskerrik asko. Hortzik ez behidatu. Baina, ostras, nik hori bizitu izan dut, kamiseta Nikolako bat hartu, eta usaia. Eta izardia, noberan izardia hartuta, nian naiz. Oso fuertea. Lagunok, Rubil saltza egin da, ogi hauek txigortzea sartuko ditut. Patata honek behar ditu, 21 minutu, karskatuta gotera 15-20 minutuan egin egongo da. Eta gero, botako dizkigu arraiak. Arraiak hemen, danak, batera botako dizkigu. Errezetan baten ikusi dut aurrena, sapua eta arraiak bota, eta gero otarrainskak bulkaeran, 3 minutu berandu, denak hasieran botako dizkigu, eta utziko du dena egosten, 5-8 minutu, sapoan tamainan arabera, ze hor da sapoa da gehien tardatuko dena, eta listo, izango dana da, ogi txigortu hau saltzarekin aldamenean da, sopa erbat, orain sopa. Bale, ni musikakin jarraituko, eta Bueno, mairako prez, gaionen? Hori ja, patatak inde egon direnean, azkenen hori, 21 minutu utzi dizkiogu, arrai guztia bertara bota diogu, gero, horrena iragazin diogu zeko oleakin jarri du. Eta gero, beti komeni da gainetik geratzen den geruza olioana kentzea. Beti arraia bebai, aparra botatzen du, apar hori kendu, eta oin hoxe, jau listu daukagu, hoxe, 24 segundu utziko izio bere denbora, eta nik ogia behin txigortuta, roguil, saltza pixkat holan igurtzi. Hau nahi izan eskero lodiagoa eroain, olio gehiagota eta listo. Bitxie da, saltza hori. Ni lehen atza sartuet eta... Bai, hemen, ziapea, asko nabaritzen zitzaion, azafraia. Azafraia esente. Bueno, rasi bat atako dugu, eta gero maira jungo gara bio. Bueno, zuen errezetategian, apuntatzeko beste errezeta bat. Jak. Horan, ez? Beste pixka, salda pixkateo, ez? Bai. Bueno, eso. Otarrainskak eta, aurkitzen judan. Berakatzatala, lehen aurkitu ditut, baina... Erretetxen aristokrazian ohiko jakitako bat baldin bazen txorien alaxi izan bedi, ez? Zeatik ez. Hemen daukazue. Buiabesa sopa, roguil, saltzarekin. Bueno, ni hasi naiz eta benetan zoragarri daula, Eta, laranja, ikutu da? Nabari zaio, izugarri. Baina, derra. Bikaina, bai.
zuen etxeko errezetategian sartzeko moduko errezeta. Eta laranja salakin, benetan, puntu... Bikaina. Bikaina. Ni gara falduta metxera. Bai, eta Marseillatik bueltain da. Zuzenen, ez da, Proventzan ibiligea, tximbo, bilore, lagarto ekarri ditu, oroimenera. Zea besti egungo zara eratzen buruan. Egia da, olako gauzak, zenbat aldiz, abesti naskarri bat, ez tozuna maite eta hori. Baina hori, ez tozuna ino, eta buruan sartzen zaizu, eta... Bueno, gaur, lehenengo eta behin, hemendiken bihar arte, eta zein abesti izango den, zeren honekin galitzen naiz atxalde guztirako. Guain. Ez, buia besa. Horre... Hor, Nafarroko autobusa zelan di, Baita ere. La Villavesa. Villavesa. Bueno, nahikoa da. Bihar arte, badakizuen non gauden. Txorienen, beti bezala, arratzaldetan. Eta horrengo gunean errepikapenak goizetan. Sei gurekin. Agur.